Asteburuko irudiak izan ditugu gaurkoak eman, esan dugulako gerra egon badago, baina gerra feminista izango delako. Eta lehenik eta behin esan diatenez, tamalez ez nintzen anegon, baina ostirala izan omen zen egun fuertenetarikoa. Eta Ana, zuzenean zuri badakidalako hautsak arrotu zitula, zuriegia gara? Bai, zuriegiak gara mikrofono bat, errepresentazioa, kamarak dauzkagunak eta holtza batera igotzeko aukera daukagunok, ez? Gu bai, gu zuriegiak gara eta hori da, korapilo bat askatzeko baduena mugimendu feministak, ez? Oraindik enteratu ez bada norbait, egon zen horre mahai bat dekolonialitatearen inguruan, eta, izan zen sekulako belarritik tirakada handi bat, ez? Emakume zuriok interpelatu gintuzten, beraien aldarrikapenekin, esanez, 3.000 pertsona elkartutako jardunaldi batzuetan, emakumea razializatuak 30 bat zirela, hori lehenik eta behin, hori ez da egunerokoaren isla edo. Deitzen zaiela, soilik dekolonialitateari buruz, alegia, beraiek bizi duten zapalkuntza konkretu horri buruz hitz egiteko, eta ez ditugula kontuan hartzen gainerako beste gaien inguruan hausnartzeko, ala agenda partekatu bat sortzeko, eta, bai, interpelatu gintuzten zuriegiak gara, eta ez diegu guko egiten gure privilegioi, ez? Hor gero tirabira bat egon zen, hain zuzen, guri emakume zurioi dei egin zigutelako, eta oso erraz identifikatzen ditugulako, ala oso erraz identifikatuta dauzkagulako ze zapalkuntzek zeharkatzen diguten guri gorputza, eta izan daiteke emakume izatea, evidentemente, ala beste gorputz ez normatibo bat izatea, izan daiteke gure kasuan lesbiana izatea, izan daiteke, eta hau atera zen, hizkuntza zapaldu baten islar izatea, nazio zapaldu batean bizitzea, ez? Badakigu zapalkuntzak elkar jarrita daudela, lagurutzatzen direla, eta uste dut hortik atera behar dugun irakurketa dela, ezin garela eskudatu edo guk jasaten ditugun hoietan dauzkagun privilegioi uko egiteko, ez? Beraz, noizian belarritik tira egitea ere, balio digula, ez da? Balio digu. Asteburu honen inguruan azken brotxa eskatuko nitzuke titular motz moduan. Titular motz bezala historikoa izan dela, ez? 3.000 feminista elkartzea bera hori ja historikoa da. Hausnartzeko, saretzeko, partekatzeko, zoragarria izan da, nik uste dut, eta antolakuntzatik zioten, ez? Hau ezin da Durangon gelditu, Durango amaitu da, baina orain hor eman dizkiguten belarri tirakada horiek, eraman behar ditugu gure espazioetara, gure militantzia espazioetara, eta hor landu, eta ea hurrengoetarako ez dugun beste 11 urte itxaron behar, ez? Hori da. 11 geratu da dila hemen, 11 telebistan, baina Jamaika. hori da, Jamaikan, hori da.